ezki kontu kontari. Oso ondo egin dugu korrika. Bai, eta ni heldu naiz lehenago. Bai, zu baino lehenago. Bai, irabazi dut lasterketa. Oso ongi, Kemen, zorionak. Bai, zorionak. Aupa! Bai, zorionak guztioi. Asko alegindu zarete, eta azkenean lasterketa amaitzea lortu duzue. Bai! Bai, baina ni naiz onena. Nik irabazi dut. Inor ez da inor baino beak hemen. Denok ditugu gaitasun bereziak, baina horrek ez gaitu besteak baino beak egiten. Istorio bat kontatuko dizuet. Besteak baino bea sentitzen zen zuhaitzaren istorioa. Baobab zuhaitzaren kondaira. Aspaldi, Afrikako sabanan, zuhaitz berri bat jaio zen. Munduan existitu den lehen baobab zuhaitza. Bai. Baobab txikia, inoiz ikusi zen zuhaitzik ederrena zen. Eta oso gogoko zuen beste zuhaitzekin jolastea. Historioak asmatu, txisteak eta asmakizunak kontatu, primeran pasatzen zuten denek elkarrekin. Ze ongi. Urteak joan urteak etorri, zuhaitz txikia izugarri hasi zen. Hala, gure baobab txikia Afrikar sabanako zuhaitzik handiena, indartsuena eta ederrena bihurtu zen. Eta haren loreak inork inoiz ikusi zituen politenak ziren. Zuhaitz animalia eta gizaki guztiek miresten zuten bere edertasuna. Jainkoak ere liluratuta zeuden. Inoiz ez zuten hain zuhaitz ederrik ikusi. Horregatik opari berezi bat egin zioten. 1000 urte baino gehiago bizitzeko ahalmena. Hori bai opari ederra, nik ere nahi dut. Hala, orainaldiko eta etorkizuneko izaki guztiek gozatu ahal izango zuten haren edertasunaz. Baobab zuhaitza pozez zoratzen zegoen. Haren lagunak ere izugarri poztu ziren eta jai ederra antolatu zioten. Afrikar sabanako gaurik dibertigarriena izan zen. Bai, oso Baobabak oso lagun onak zituen. Bai, inbidia izan beharrean, beragatik poztu egin ziren. Zientziak dioenez, hoiek dira benetako lagunak. Baobab zuhaitza oso pozik zegoen munduko lagunik onenak zituelako. Gu bezala, Bai. munduko lagunik onenak gara. Bai. Oso ondo nire txikitxoak. Baina, zoritxarrez, gauza oso triste bat gertatu zen Afrikako sabanan. Zer? Bera zuhaitz ederrena, handiena eta indartsuena zela jakitean, baobaba bere lagunak baino hobea zela pentsatzen hasi zen. Lagunek haien loreak erakusten zizkiotenean, erantzuten zien. Bai, oso politak dira, baina inoiz ez dira nireak bezain politak izango. Edo zuhaitzen bat zentimetro batzuk hazteagatik oso pozik zegoenean esaten zion. Bai, baina inoiz ez zara ni bezain altua eta handia izango. Eta zuhaitzak harro zeudenean ekaitz izugarri batek ez zituelako lurrera bota, esaten zien. Bai, ekaitzak ez zaituen lurrera bota, baina zuen adarra kautxi eta zuen fruituak erori dira. Nik ordea, beti bezain eder eta indartsu jarraitzen dut. Hori gaizki dago? Baobabak lagunei horrelakoak esatea ez dago ondo. Egia da, oso gaizki portatu zen. Eta lagunek ez zioten ezer esan? Bere lagunak triste zeuden, baobabak gaizki tratatu zituelako. Esaten saiatu ziren, baina ez zien jaramonik egiten. Baobab zuhaitzak gauza bakarra zuen buruan. Munduko zuhaitzik handiena, indartsuena eta ederrena bihurtzea. Baobaba ikaragarria hasi zen.
Aintzen handia, non gainerako zuaitzakaren itzalpean geratu ziren, eta ez zuten eguzkiaren argia ikusi. Ondorioz, hazteari utzi, eta haien loreak hil egin ziren. Ai, ez! Baobabari, mesedez, eguzki pixka bat uzteko eskatu zioten. Baina berak ez zituen entzuten. Lanpetu zegoen odeietaraino iritsi nahian. Ah, ze astuna! Baobabak munduko onena izan nahi zuen. Baina hori ez dago ondo, inor ez da inor baino bea. Oso ongi, Kemen. Eta Baobaba ere, laster konturatuko zen horretaz. Izan ere, odeiak ukitzear zegoela, jainkoek apaltasun ikasgai bat ematea erabaki zuten. Egun hartatik aurrera, Baobabak buruz bera bizi beharko zuen. Adarrak eta loreak lurpean, eta sustraiak zerura begira. Hala! Hala! Baobaba oso triste zegoen. Inork ez zituen berriro ikusiko bere lore ederrak, eta etzen izango zuaitzik handiena, indartsuena eta ederrena. Ai, gaixoa. Gainerako zuaitzak ordea oso pozik zeuden. Eguzkiaren argia ikusi zezaketen, eta berriro hasi eta loratu ziren. Aupa! Ba, ni posten naiz. Baina Baobaba negarrez zegoen. Horrexegatik, gainerako zuaitzek lagundu nahi izan zioten. Zera esan zioten? Naiz eta ahozpez egon, zuaitz ederra izaten jarraitzen duzu, eta zure sustraiak ederrak dira. Bai, egia da. Beste zuaitzek arrazoi zutela konturatu zen. Bere sustraiak ederrak ziren. Oraingoan ordea, etzen besteak baino hobea sentitu, eta lagunei eskerrak eman eta barkamena eskatu zien haiekin hain gaizki jokatzeagatik. Wow, itzela! Lagunekin gaizki jokatu zuela konturatu eta Baobabak barkamena eskatu zien. Bai, Kemen, eta haiek barkatu egin zioten. Denak izan ziren berriro lagun handiak. Bai, primeran. Barkamena eskatzea eta barkatzea. Hori bai gauza polita. Bai. Harrezkero, Baobabak bere edertasuna, indarra eta antitasuna erabiltzen ditu bestei laguntzeko. Zuaitz batek laguntza behar duenean, eskua ematen dio beti. Eskua edo sustraia. Bai, hori da. Eta beti eskaintzen dizkie bere fruituak eta ura behar duten animalia eta gizaki guztiei. Ze historio polita. Hasieran Baobabak oso gaizki jokatu zuen lagunekin, baina gero barkamena eskatu eta bihotzonekoa izan zen. Bai. Nik ere barkamena eskatu nahi dut. Lasterketa irabazi dudanean, hobean nintzela pentsatu dut eta gaizki sentiarazi zaituztet. Lasai egon, Kemen, barkatzen dizugu. Bai. Orain badakit, inor ez dela inor baino bea, hemen denok gara onenak. Bai. Ondo esanak hemen, oso pozik eta harro nago zuetaz. Iratxo jator eta lagun onak zarete. Egia da, lagunak betirako! Bai. Eta orain, nire txikitxook, ohera joateko ordua iritsi da. Bihar arte! Andalain. Eta hala bazan, edo ez bazan... Sar dadila kalabazan, eta tera dadila gukapiko basoan. Hurrengora arte, laguntxok!